Euskadi Irratian, Ilargipean. Badakite, Xabi, esan dezaket azken urte hauetan, ze badira elkarrekin 2 urte hementxen Ilargipean, behin ta berriro galdetzen diozula zure buruari. Aizutan, ni baina merezi aldu nik bastakite programan agertzea eta nire irizpideak ematea eta merezi aldu? Eta nik esango dizut, behin ta berriro, baietz. Vale. Arrazoia izango dezu orduan. Eta gainera, datuek ere horrelaxen azpimarratzen dute. Zuk ni baino hobeto jakingo duzu datu hau, Xabi. Osasunerako mundu erakundearen datuen arabera, 4 pertsonatik batek buru nahasteren bat pairatuko du. 4tik batek. Datu hundia, ez da? Horregatik, nik uste dut, datuak oso hotzak dira, eta datu guztien atzean errealitateak ere daudenez, nik uste dut, hilean behin gaixotasun mentalen inguruan aritzea, osasungarria zegula guztio, beraz, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrak zuri, orduan zerbait egiten egia, ez da? Hortan saiatzen bintzat. Xavier Lertxundi ala Lertxundik doktorea detu behar dizuz, ez dakit komentatu diat horrelako zerbait, Hemen Xavier ez da orain arte horrela ibiligea, eta ni bintzat primera, vamos. Estereotipoak eta usatu zorretan ere, Bai, bat agabe etorri naiz gaine, orduan. Eta, bueno, zuei ere esan, hilabetian behin kurtso honetan ere, gaixotasun mentalen gana hurbiltzen alegindu garela Xabier Lertxundi gure psikiatrarekin, eta gaur urrats berri bat emango dugu. Psikiatra profesionala hemen dugu, hitz egin dugu gaixoekin, hitz egin dugu gaixo hauen familia artekoekin, bikote, seme-alabekin, eta gaur, beraiekin elkar lana egiten duten, taldeak izango dira hementxen Ilargipean protagonista. Dela desoreka bipolarra, dela eskizofrenia, edo paranoia, hipokondria, depresioa, Alzheimerra. Osasun mentalean sor daitezken arazo edo gaixotasunetako batzuk dira hauek. Entzutez bai, ezagutzen ditugu. Baina gaixotasun hauen guztien atzean, benetako pertsonak daude. Familiak, errealitate desberdinak. Eta ez preseski, errealitate errazak. Gaixotasun hauek pairatzeak, benetako lanak eta burua usteak ematen baititu askotan. Baina lan eta burua uste guzti horiek arindu eta gaixoei zein euren familiei bizimodua errazteko aleginetan, elkarte eta erakunde asko aritzen dira. Eta gaurkoan, horien jardunak goraipatzeko hartu nahi izan dugu tartea. Horretarako, Xabier Lertxundi psikiatra etorri da gurera, osasun mentalarekin lan egiten duten elkartei buruz hitz egitera. Eta zuk, iruzkinik, galderarik edo inolako aportaziorik egin nahiko bazenun gaiaren inguruan, zabaltzabalik dauzkazu gurekin harremanetan jartzeko bideak. E-mail bidez, ilargipean@eitb.com edo gure Facebookeko horman, Ilargipean Euskadi Irratia. Gaur, Ilargipean, osasun mentalarekin lan egiten duten elkarteekin. Eta Xavier, adibidez, gaixotasun mentala duen norbait zuen kontsultara joaten denean, normalki prozesua izaten da familia medikoak bidaltzen du psikiatraren gana. Gehienetan ala izaten da bai. Zuek diagnostikoa egiten diozu eta tratamendu bat jartzen diozue. Hortan saiatzen gea bintzat. Eta ondoren, alegia, zuekin, hilean behin edo 2 hilabetean behin ikusiko duzue gaixori, zuentzat, profesionalentzat, gaixotasun mentalak dituzten lagunekin lan egiten duten elkarteek, zenolako funtzioa betetzen dute? Agian kasu askotan pazienteari eskaintzen ez zaion utxune bat betetzea, ezta? Ez dakit. Barkatu hori asko da, profesional baten gandik esan da,
Egia esan, osasun mental sarean bai argi ikusten dugula familia nahi bezka, kasu nabarmen, ez da familien kasua, ez da familiak prozesu guzti honetan ere lagundu inbardia, informatu inbardia, eta, bueno, hortan saiatzen gea, nik uste egunen eta agunak aurrea junda eta argiago ikusten dugula eta saiago egiten ari dela bide hortatik. Baina bai urte hauetan zehar agian kritikatu daiteken ataletako bat izan daitekela. Ez da familia zertxo bait kanpo gehatu da. Eta ez da tema erresa. Zatik, askotan pazientaren ere autonomiarekin topatzen gea, ez da? Askotan zailtasunak izaten ditugu ere konjugatzeko bai atenditzen egean pertsonaren erabakia, autonomia bat mantentzeko, informazioa ez bere inguruko pertsonei ez lusatzeko, eta bestaletik nik uste dut familiekin lan egiteko behar horren artean, ez da, ekilibrioa batzutan ez da erresa izaten. Eta, bueno, nik uste dut zentzu askotan utxune hori, laguntza, sostengu, informazio, prozesu guzti hori olako elkarteek betetzen du, ez da? Zuek, Xabier, aipatu duzu pazientea. Zuek bat pazientearekin lan egiten duzu, alegia, ordua eskatzen duenak pazientea da, ala pazientearen familiak ere psikiatrarekin ordua eskatu dezaketa kontsulta bat izan familiarekin? Printzipioz pazientea da, eta printzipioz pazienteak autonomi eskubide guzti ditu, bai zitak eskatzeko, bai errezetak eskatzeko, bai txostenak eskatzeko, eta eskintzen duen zerbitzua pazientekiko da, egia esan, gaixotasun mental larritan bat ez ere, ezinezkoa da, familia alde batea utzi, edo, bueno, pazientek izan ditzazken zailtasun horiek ere gainitzen saiatzen gea. Baina dizut, beste kasu askotan ez da posible izaten, pazientea printzipioz autonoma balima da, edo bintzat judizialki autonoma balima da, askotan komplikatu izaten da, kudeatzea familiak sortzen digun kezka hori eta espazio eskaera hori, ez da? Hori autokritika bezala egiten duzu, bai, autokritika bezala, bai, eta nik uste... Zan ez, familiak horre, bere seme alaba aita edo ama horren gaixotasuna ere bizitu behar du eguneko hogeita labordutan. Bizitu eta kaso askotan sufritu ere, ez da? Baina gauzak ez dira askotan hain erresak izaten. Alde batetik, egia esan, kritika bezala ere urte guzti hauetan, azkenen osasun mental zentroek masifikazio bibentzi bat izan dute, jende asko atenitzen dut, eta posible izaten da, gauza batzuk zertxobait kanpoa geratzea. Eta besteletik komentatzen izuna, askotan paziente berak ez du nahi izaten familia atenditzea, hori pazientakin lantzen saiatzea, baina batzutan ez da posible izaten. Eta besteletik familian kezka dezu, eta nola kudeatu hori. Horregatik. Eta orduan, bai familiak eta zenbait kasotan ere, paziente hauek elkarten gana jotzen dute, ez da? Bai, kaso askotan, bai. Eta elkartekin errazioak ditugu, eta ez da kanpoan, guztiz kanpoan gehatzen den gauza bat, ez da? Gainer, elkartazkok, baituzte ere, erabiltzen ditugun, erabilitzazkegun rekurso batzuk, pentsatzen ez pisu tutelatuak, kudeatzen dituzte, eguneroko zentroak, orduan, beraien papela importante da zentzu askotan, eta askotan hori familiak leku batera aurkitzeko, beraien kezkak isladatzeko, edo beraien egoera pixka bat erresagoa egiteko, ez da? Pixka bat, zure autokritikari heldu, Xabier, hankamotxe geldituko zera zuzeu, pertsona bezala eta profesional bezala alegia paziente batekin lan egiten zera, baina ikusten duzu behar bada osotasunean bere familiarekin lan egingo bazenu, bere inguruarekin lan egingo bazenu, behar bada paziente horren osasun mentala orekatzeko aukera gehiago izango zen ituzkela, baina behar bada edo ez duzu mediorik, edo jende asko dago, eta orduan edo zuzu medioriko, esatizut, askotan paziente berak jartzen izkizun trabak ere, ez da? Baina demagun pazienteak ez ditula traba horiek jartzen. Eta familiak eskatzen dula aholkularitza, laguntza, irizpide orokor batzuk. Zuek batzutan ez zarete iristen. Batzutan ez gara iristen egia da bai. Eta lan hori, zorionez elkartek betetzen duten neurri handi batetan. Hori da. Eta zuek eta elkarteen arteko hartu emana nolakoa da? Informazioa, irizpideak bateratuak izaten dira, ala bakoitzak beraldetik egiten du?
bizitzan zar koordinazioa importantea da. Horregatik. Arlo guztietan. Horregatik. Nik uste dut arlo hontan ere garrantzitsua dela, gure arteko kontaktua bintzat, eta gure arteko hartu emana, ez da, sendotzen. Ez dakit hortan ere hobetu daiteken egoera, segurazki bai gero itzengo dugu bestela, baina... Diot, esaten den bezala, eskubiko eskuak badaki ezkergoa zer egiten duen eta alderantziz, alegia psikiatrek badakite elkarte hauek zertan ari diren eta elkartek badakite psikiatren irizpide orokorrak zeintzuk diren. Gero itzengo dugu, iruditzen bazaizuten non artean. Begia da, ze gaur horren inguruan hitz egin nahi dugu, osasun mentalarekin lan egiten duten elkarteekin. Eta, bueno, elkarteko kideak zai ditugu telefonoz bestalde, baina zuk nola baloratuko zenuke beraiekin hitz egin aurretik eta entzuten daudela esango dizute, Xabi? Bai, orduan kontuz... Ez, Lertxundi doktorea, zuk beraien lana nola baloratuko zenuke? Oso garrantzitsua da. Garrantzitsua izateaz gain, ezagutuko dugu, eta azpimarratuko dugu egiten duten lan guztia. Ilargipean, Euskadi Irratiaren sintonian gaur, osasun mentalarekin lan egiten duten elkarteekin. Eta elkarte horietako bateko kidea den, lagun bat dugu telefonoz bestalde Iker, kaixo, Gabon. Kaixo, Gabon. Eta eskarrik asko gurekin izateagatik, Iker. Xavier, Iker, Xavier. Kaixo, Iker. Baina okerez banago, zuek ezagutzen duzue, Lertxundi doktorea bezala, ez da, Iker? Lertxundi psikiatra bezala. Hori da, alegia, Lertxundi doktore psikiatra. Bai, bete. Iker, barkatu, zure burua aurkeztuko altzen iguke mesedez? Bai, bueno... Nor da Iker? Iker ni naiz Iker Rezablaga, nik Agifes elkartean lan egiten dut orain dela, 15 urtetik edo, ez? Eta, momentu honetan pizkat nire lana edo pizkat elkartean egiten nahi funtzioa da pizkat familiarren eskuartzearen koordinatzailea naiz. Nolabait hemen badugu programa bat deitzen dena hola, ez? Familien eskuarte eta laguntza programa bat, eta bertako koordinatzailea naiz, eta... Gipuzkoako Agifes elkartean, Bai. Eta ari garenez, gaixotasun mentalarekin lan egiten duten elkarteak, adibidez, Agifes Gipuzkoan dagoen bezala, beste hainbat elkarte dago Nafarroan, Bizkaian, Araban, Iparraldean, nola definituko zenuke, Iker, elkarte hauek, zuen elkarteek gaixotasunan mentalarekin egiten duzuen lan hori? Zeintzu dira helburuak? Bueno, hemen Xabierrek batzuk aipatu ditu, ezta? Pixka dela, beraiek iristen eta egiten ez dituzten helburu horiek betetzen dituzuela. Zeintzu dira hutsune horiek? Bai, bueno, pixkat Xabierri entzun da, nik uste dut errealitatea nahiko antzekoa konpartitzen dugula edo behintzat ikuspera, ez? Gure burua da, bai familiarrei, bai gaixotasun mentala duten pertsonei laguntzea, ez? Pentsazazu, Agifes adibidez, baina baita ere beste erkidegoko beste lekuetan, bai Bizkaia nahiz dago, Araban dago Asafes eta Sasam, eta guztiok federazio baten barruan gaude sartuta. Orduan, pizkat, ia denek helburu berdina jarraitzen ditugu, laguntza bate ematea bai familiarri, elkarte hauek berez familiarrek sortutak direlako, Bai, gaixotasun mentalak dituzten lagunen familiarteko sortutako elkarteak dira orduan. Hoxe. Eta baita ere, adierazi baita ere, ez dela bakarrik familien elkarte bat, baizik eta gaixotasun mentala duten pertsonen elkarte bat da. Eta Iker, esaten duzunean laguntza eskaini, lehenengo gauza, nik ez dakite, pixka bate zuen funtzionamentua zein den jakiteko. Xabierrek aipatu du, pazientea beraien gana iristen da, diagnostikoa egiten zaio eta tratamendu bat jartzen zaio. Behar bada familiak, gaixo horren, paziente horren familiak,
aholkoak behar ditu, irizpide orokor batzuk, eta zuengana jotzen du, ala zuek jartzen zarete familia horrekin harremanetan? Gure gana jotzen dute. Hori da, eta zuengana hurbiltzen direnean, lehenengo hitzordu horretan, lehen topatze horretan, zer da familia horrek behar bada inoiz bipolaritateari buruz, edo eskizofreniari buruz, inoiz entzunez duen, edo gertutik bizitzu ez duen, familia horrek galdetzen duen, edo eskatzen duen lehenengo gauza, zer da elkarte batetan? Laguntza, da pizkatzuk pentsatu familia bat gure kartera iristen denean, guk badaukagula arreta eta orientazio zerbitzu bat, ez? Orduan familiak gure gizarte langileak hartzen du, eta normalean nahi duena da, denetarik, ez? Laguntza, informazioa, normalean pentsazazun eko galduta egoten diela, ez? Pizkat, gizarteko biztanleak bezalak, gaixotasunari buruz, gaixotasun mentali buruz hitz egiten dugunean, nahiko galduta egoten dira, ez dakite zer egin behar duen, eta batez ere nola egin behar dute bere zenidarekin, ez? Iker, barkatu, galduta esaten duzunean, galduta eta baita ere beldurtuta? Bai. Ze askotan aipatu dugu hemen eta Xeberrek ere aipatu du. Batzutan gaixotasun mentalak oso estigmatizatuta daudela. Hoxe. Beldurra sentitzen alda, ez dakit zure seme alaba aita edo amari esaten zaionean, eskizofrenia edo bipolaritatea duzu, gaixotasun mental bat duzu, oraindik orain beldur sozial hori bizi aldute, Beldurra, beldurra sozialki esaten duzu, bai. Pertsona adierazita egongo den... Baztertuko ote dute, ez dut gaixotasun honen berri emango, izkutuan gordeko du... Oraindik ere, nik uste dut gero eta gutxiago, baina oraindik pizkat, izkutatzean hori, hoxe, baitare... badago, ez? Batzutan familia barruan izan daiteke, baina baina askotan familiatik kanpo ez da esaten, ez? Nik beti berdin esaten duz, orduan askotan ez dakit, zuke familiar bat gaixorik bain badaukazu residentzian, behar juten zerarrategira eta komentatzen duzu, hau ez da komentatzen. Pizkat hau izkutatu behar den gauza bat oraindik dela ematen du, ez? Eta hori normalean guk uste dugu pizkat sozialki oraindik estigma hori nahiko indartsua mantentzen dela. Eta zergatik orduan? Zuk diozun bezala, zergatik norbait ospitalean baldin badugu, arategian, kalean, lagun artean aipatzen dugu, eta norbaitek gaixotasun mental bat baldin badu ez dugu aipatzen? Zergatik, zeren beldur gera? Baztertuta egoteko beldurrez. Baitare normalian familian esperientzia da pizkat honetaz hitz egiten dutenean kaleko jendea ez du ulertzen zerten gauza, ez? Ez dakit, buruko esatuzunak oraindik ez dira ondo ulertzen, normalean tarte bat jartzen da, pertsona eta familia artean, ez? Baita ere, komunikabidengatik eta pizkat dakagun gizarte gutengatik, eskizofrenia entzutean, jendea normalean erlazionatzen du biolentziarekin, beste arazo mota batzuekin, eta oraindik hori nahiko bisutsu izaten da. Naiz eta esan behar dugu, hori geroz eta informazioa gehiago zabaltzen ari da, eta gehiago ulertzen da. Eta orduan, beldur eta aurreretzi horiekin iristen da familia zuengana, aholku eske, erizpide eske, eta esan ditazu, gizarte laguntzaile edo psikologo talde batekin hitz egiten duela pixka bat, ezta? Bai. Zeintzuk dira ematen zaizkion erizpide orokorrak edo baliabideak? Lehenengo pizka bat gizarte langileak egiten dira pizkat, valorazio sozial bat egitea, aber bere beharrak zeintzun dira jakiteko, ez? Eta zertan lagundu dezaken, aukera bat ematen du, ez? Pentsan zazu, normalean ez dakitela Gipuzko mailan edo bere herri mailan ze zerbitzu, ze laguntza mota dauden familiarrentzat eta beren, beretxean dagoen gaixo
mentalarentzat. Bai. Ez dakite, osea, ze errekurtsan dauden, normalean askok badut erlazio bat osasun mentaleko zentroarekin, edo psikiatrarekin, baina baita ere detektatzen ditugu familiak oraindik ez duteenak erlazio hori, ez? Eta orduan, guk egiten dugun lana normalean izaten da orientatzea, osasun mentaleko zerbitzutara, batez ere guk deitzen ditugun egitura intermedio edo erdibideko egitutara, ez? Bai. Batez ere informazio emateko beren familiarra zer egin dezaketen. Hoi pizkat gaixotasun mentala duen familiarengan pentsatuz, ez? Eta beraientzat baitugu gure laguntza taldeak, ez? Orain dela 25 urtetik pizkat Agife Sensorreratik batez ere bultzatu izan denea da familiarentzako laguntza taldeak, ez? Zer dira laguntza taldeak? Irakurri dut baizuen estekan baduzuela laguntza taldeak eta baita ere etxeko interbentzio psikohezitzaile programa bat ere baduzuela. Bai. Zer dira laguntza taldeak? Azteko? Bueno, laguntza taldeak pizkat familiarenganako guk zuzendutak ditugun zerbitzu batzuk, behin artean laguntza taldeak dira, ez? Laguntza taldeak hauek dira pizkat, senideak biltzen dira profesional, psikologo baten inguruan, eta pizkat, normalean, bostora kartzen geha, berain esperientziak partekatzeko, ez pizkat isolamendu horretatik pizkat ateratzeko edo. Ateatzeko, eta baita ere askotan desberdina da nola zuk profesional bezala mezuak ematen dituzunean, desberdina da beste mezu batzuk beste familiar batzuengatik hartzen dituztenean, ez? Hau da, pizkat Alegia, barkatu Iker, ez da famili bakar bat, baizik eta zenbait familia elkartzen da, borobil baten edo mai inguru batetan, eta hitz egiten du bakoitzak bere arazoei buruz. Bai, pizkat, terapia de apoyo ditzen da, ez? Laguntza terapia bada, ez? Laguntza terapia mota bada, orduan, badaukagu funtzionatzeko erabat, ez? Eta horrek albidetzen du, familiarrek beren arteko ikuspuntuak ematea, guk profesional bezala, pizkat talde hori dinamizatzen dugu, eta askotan baita ere informazio zehatza baita ere ematen saiatzen gea. Barkatu Iker, eta mai ingurutxo hauek edo laguntza talde hauek espreski familiarentzat dira edo gaixoentzat ere bai? Ez. Familiarentzat? Familiarentzak egiten hasi ziren, baina, lehen pizka komentatu dizudan bezala, gure kartea ez da bakarrik familiarena, baizik eta egitasun mental bat. Horregatik, bai. Pertsonena. Eta bide horretatik, dela 7 urte, ez, sortu izan zen, ez, gaixo talde batzuen inguruan, sortu izan zen laguntza talde bat gaixoei zuzenduta. Orduan, momentu honetan funtzionatzen da talde bat, zuzenki nahasmen bipolarra duten pertsonen talde bat funtzionatzen ari da, eta nahiko ondo. Hain ondo, eta, da, zein, talde horretarako sarrerak itxi behar izan dituguz eta demanda oso handia dago. Orduan, normalean irailerako berriz beste talde berri bat eratuko dugu. Hori, Gipuzkoako Agifes elkarteari buruzari gera, pentsatu nahi dut Erkidegoko eta Nafarroako eta Iparraldean ere beste hainbat talde ongo direla, eta laguntza taldeak ere izango dituztela, ez da, Iker? Bai, denak dituzte laguntza taldea. Eta irakurri dudanez, hori pentsatu nahi dut laguntza talde horiek zuen elkartean gauzatuko dituzela, etxeko interbentzio psikohezitzaile programa hau zer da? Hau da programa oso interesgarri bat, eta oraindik ez dena hainbeste erabiltzen. Askotan gertatzen zaiguna, pizkat, suposatzen dut hitz egin duzutela eskizofreniaz, eta situasun mental hauek eragiten duten sintoma negatiboa, eta hau da, askotan
gaixotasuna duen pertsona etxean gehatzen da, pizkat erlazioak puskatzen ditu, etxetik irtetzeko eta pizkat bizitza normalizatu bat eukitzeko arazo asko izaten ditu, Orduan guk pizkat nabarmetzen dugun arazo bat da, gaur egun ditugu errekurtso batzuk, baina gaixo hauei asko kostatzen zaie hoietara iristea. Askotan psikiatraren gana juten dira pizkat, hilean behin edo zita daukatenean, baina gero berriz etxera bueltatzen dira. Eta, azkenean gertatzen dela, pentsatu zazu, familiar bat, 30, 40 urtekin etxean eukitzea, beren gurasoak edo beren familia, normalean, horko relazioak asko desegituratzen dira. Orduan, importantea da, pertsonarrek eukitzea, okupazio bat, edo pizkat, bere bizitzako proiektu bat, aurrera eramateko. Alegia, laguntza taldeak zuen elkartean egiten diren bezalaxen, etxeko honen bidez, zuek bidaltzen duzue profesionala gaixo honen etxera. Hoize, orduan, normalean, hau, bere borondatez hartzen du interbentzio honen ardura, bera egitekin egiten du elkarrizketen bat, familiarekin baita ere, helburu zehatz batzuk sartzen dira, berak zer lan egin nahi duen, normalean bere zailtasun edo arazoen inguruan, eta horiek lantzen dira. Eta guzti hau, zuk Ikerlen aipatu duzun bezala, gaixotasun mentala duten pazienteekin eta gaixotasun mentala duten paziente horien familikoekin egiten duzu elkarlana. Eta gaixo mentala duen paziente horrek noski diagnostiko bat, tratamendu bat du, psikiatra batek egin dion, eman dion tratamendua eta diagnostikoa. Bai, zerbitzu honetan pizkat partartzeko beharrezkoa da bere psikiatrarekin zitak eukitzea. Horregatik hartu eman zuzena duzu da. Hartzea. Hartu emana esaten duzu bere psikiatrarekin edo... Zuek diote, zuek elkarte bezala psikiatrarekin baduzu ezer nolako hartu emana, baduzu elkarrezketa, baduzu komunikazioa. Bai, saiatzen gea, gauza da, nik ulertzen du pizkat errealitatea guk ulertzen dugu, momentu honetan osasun mentaleko zentruetan, nahiko masifikazioa dago, eta zaila esaten da normalian, psikiatraren gana iristea, telefonoz deitzeko, eta pizkat koordinazio hori egiten arizateko. Askotan ebetzen duguna, baita ere normalean osasun mentaleko zentrutek, gizarte langileak egoten dira, eta beste langile batzuk, eta zuzenean ezin dugunean berari heldu informazioa beste pertsona baten bidez bidatzen dugu. Gaur Iker eta Xavier osasun mentalarekin lan egiten duten elkartekin ari gera, eta nik Iker zurekin duela egun batzu hitz genuenean esan zen idan, aizu baitzagintazu baitaren Nekanekin. Bai. Nekane, kaixo Gabon. Kaixo Gabon. Eta eskarrik asko gaur ere gurekin izateagatik, Nekane? Iker ezagutzen duzu noski, Iker Nekane? Eta betxen gure Ilargipeko estudioan, Xavier Lertxundi gure psikiatra laguna. Xavier, Nekane. Gabon, Nekane. Eta zergatik proposatu digu Ikerrek zurekin hitz egitea, Nekane? Ez dakit, aspaldi ezagutzen degulako, eta ni ere urte asko hemen lanean abilelako, eta Eta hemen, non da hemen, eta zergatik? Aurkeztu zazu pixka bat zure buruan, Nekane? Bai, ni orain dela 15 urte Agifesen lan egiten dut, nire kasuan ni naiz errehabilitazio psikosozialerako zentru bateko koordinatzailea. Bentaberrin Donostin dagoen zentruko koordinatzailea. Eta zentro horrek ze izen du? Ibiltzen. Hori bai. Eta horrelako izen, barkatuko jazuen, Nekane, pomposoa, errehabilitazio psikosozialeko zentroa ibiltzen, horrelako zentro batek zer nolako helburuak ditu? Zer nolako lana egiten duzue bai gaixotasun mentalak dituzten pazientekin eta baitere familiartekoekin? Zertan datza? Gure lana batez ere gaixotasuna duten pertsonekin da. Zuzenean egunero lan egiten dugu gaixotasuna duten pertsonekin. Eguneko zentru bat da hau, bere astelehenetik ostiralera egunez egiten dugu lana,
eta printzipioz gure lana da gaixotasuna daukan pertsona hori gizartean berriro bergizarteratzea. Hori da, gizarteratzea, bere bakoitza bere kasuan ahal dituen autonomia baldintzetan. Nekane, pentsatu nahi du gaixoiek adin ezberdinetako gaixoak direla, ezta? Adibidez, gazteenak edo helduenak ze adinekoak dituzue? Kasu honetan ibiltzenen, Bai, berez 18 urtetik 60 urtetako tartea egon daiteke. Eta momentu honetan guk daukaguna, gazteena 25 bat urte dauzka, eta zaharrenak 60 bat dauzka. Eta zer nolako gaixotasun mentalak aurkituko ditugu? Zer nolako errealitateak ikusi ditzakegu eguneko zentro horretan? Denetarik egoten da normalean. Gainera, Bentaberriko kasuan 40 plaza dauzkagu, orduan denetatik daukagu. Bai eskizofrenia, bai naste bipolarrak, naste afektiboak, eta depresio batzuk ere, baina gehien bat eskizofrenia da normalean. Eta nekane, gaixoiek, ez dakite, hilabete gutxi egiten dituzte hor, gaixotasunak askotan ere kronikoak dira, eta orduan urteak eta urteak egiten dituzte zuekin, zein da pixka bat? Normalean urte gehiegi egiten dituzte. Urte gehiegi. Bai, berez, printzipioz ez luke horrela izan behar, printzipioz rehabilitazio lana da, arlo desberdinetan rehabilitazio bat egin, landu, berreskuratu, tresnak erabiltzen lagundu, eta berriro gizarteratzea alden denbora gutxienean, ez? Baina gertatzen dena da, gizarteratze horretan, gero beste aukera bat eman behar diezuela, berak beste aukera bat aukeratu behar du. Eta zaila izaten da lan bat, formazio bat, zerbait, bere gustokoa dena eta gainera gaixotasun mentala duen pertsona bat entzat aurkitzea, ez? Hortu nekane, guazen poliki-poliki, egunero, edo eguna arrunt bat gaur bertan, edo atzo, edo bihar, zer nolako errehabilitazio lana egiten duzue gune horretan, zentro horretan gaixotasun mentala dituztenekin, eta gero hitz egingo dugu lan hori egin ondoren, errehabilitazio prozesu horretan murgildu ondoren, zer nolako eragozpenak dituzten gizarteratzeko zu diozun bezala. Egunero, ez dakiteko izoko 9-etan, 8-etan, 10-etan azalduko dira, egun guztia bertan egingo dute, zer nolako ariketak, zer nolako errehabilitazio prozesua eramaten dute? Etortzen dira goizeko 9:30 irekitzen dugu zentrua, eta lehenengo, egunon bilera deitzen dioguna egiten dugu, eta han, pixka bat, bakoitza eguneko aktibidadea eta zitze egiten dugu, lehenengo aurreko eguneko arazoak egon baldin badira, pixkat eguna organizatu egiten dugu, ez? Gero, normalean gauza desberdinak egiten ditugu, bai irteerak, bai hemen zentruan berez eguneroko ituretako tailer desberdinak egiten ditugu, gizarte trebetasunak lantzeko tailerrak, psikoheziketa deitzen duguna, gaixotasunari buruzko tailerrak, kognitiboki errehabilitazio bat ere egiten dugu. Barkatu, ezagutzen ez ditugu nontzat, tailer horiek, zer nolako tailerrak dira, zer dan irakasten dena edo, zertan jartzen duzu indarra, tailer horiek gauzatzeko garaia? Guk saiatzen gerana da, gaixotasunarengatik minduta dauden arloak berreskuratzea da. Hau da, gaixotasun mental baldagoenean, normalean isolamendurako joera bat egongo da. Orduan, adibidez, gizarte trebetasunak galdu egiten dira, erlazioak minduta gelditzen dira, galdu egiten dira, bai familiarekin, bai lagunekin, bai munduarekin, hor normalean. Orduan, adibidez, gizarte trebeziak tailerran egingo duguna da, hori landu, ez, adibidez. Gizarte trebetasunak zer dira? Denda batera jutea, dendan erosketa bat egin, dendariarekin hitz egin, eta ordaindu, eta kanbio hartu, eta dena. Hori, guretzako normala, edo egunerokotasun bat daukan gauza bat dena, beraientzat zailtasun bat da. Edo eguneroko janaria egitea, edo eguneroko dutxa bat ematea. Orduan, gauza horiek lantzen ditugu. Monitore bat dago tailerrean, eta talde txiki batekin egiten da lana, eta, gauza horiek berreskuratzea da gure
intentzioa behintzat. Komunitatean integratzea, ezta? Hori da, gauza da, komunitate batean gizarte trebeziak ez badituzu, edo zure gaixotasuna ez badezu ezagutzen, eta sintoma bat etortzen danean ez badakizu zer egin gizartearen aurrean, ez da normaltasun bat bezala biziko. Ez gizartearen aldetik eta ez gaixotasuna duen pertsonaren aldetik. Eta lehen Ikerrekin eta Xeberrekin ere askotan hitz egin dugu beldurra, baztertzearen beldurra, estigma, esan edut behar bada, hoiek danak zuek teorian zentro horretan, eguneko zentro horretan, tailerretan gauzatzen dituzue, baina gerozuk diozun bezala. Gizarteratzen dira, beraien auzora jaisten dira, beraien kalera, beraien herrira, eta hoiek danak praktikan jartzen dituzte. Zer nolako erantzuna izaten dute? Alegia, urrungo goizen etortzen direnen egunon bilera horretan, zer nolako erreakzioak erantzuna jaso dituzte, tailerretan ikasitako guztia praktikan jarri dutenean? Normalean beraiek uste baina asko hobea izaten da. Beldurra ere, gaixotasuna duten pertsonetan beldurra hori ere badago. Estigmaren asuntoa, gaizki behiratzen diotela, ez daki nork, ez daki zer esan diola. Orduan, normalean, praktikara eramaten dutenean erantzuna uste baino hobeagoa izaten da. Eta beraientzat oso motibantea da hori. Beraientzat esatea aukera badaukat, berriro gizartera hueltatzeko, oso motibantea da. Hitz egin dugu Ikerrekin, hitz egin dugu Nekanekin, Xabier, osasun mental zentro batetan egiten duzuzuk lan? Bai. Hauek danak, nola baloratzen dituzu? Lehen galdetu dizut, oraintxe hitz egin dugu Ikerrekin, hitz egin dugu Nekanekin. Nik uste eta azken finean denok sare bat osatzen dugula, ez da, rekurtso desberdinekin. Leno autokritika egin dut, egia esan ere, gauztak ere egin dira, eta asko azken urte hauetan, ez da, ibiltzen zentroa komendatzen izinaten orintxe Nekanekin, beste sare baten parte bat izango litzateke, zatik rehabilitazio zentroak ez bakarrik Donostian, baizik Gipuzkoako leku askotan daude, batzuk Osakidetzak kudeatzen ditunak bakarrean, eta besteak rehabilitazio psikosozial zentroak bai Diputazioko laguntzakin eta elkarteek askotan hauen kudeaketan parte hartzen dute. Orduan egia esan nahiko arazo larria dago, gauzak asko komentatu dute ere, ez da, gauzak nik uste pixkanaka bai estigman eta bai pazienteari gaixoari eskaintzen zaion aukera egunero eta egunero aberatsagoa da, baina noski denen artean egiteko bidea oraindik luzea dakagu, ez da? Bueno, zuk Gipuzkoa aipatu duzu. Gipuzkoa esaten dudan bezala. Erkidegoa aipatu nahi dut, Nafarroa, iparraldea esan nahi dut. Eta bihar bertan, Agifes elkartearen esteka Ikerre zure baimenarekin igoko dugu gure Facebook orrialdera, eta bertan aurkituko duzu, noski Agifesei buruzko informazio ez ezik, beste herrialdetako elkartean informazioa bertan agertzen delako, ez da, Iker? Bai. Horregatik, hortzen aurkituko duzu informazio guztia. Eta azken minutuetan gaudenez, lehenik Iker eta Nekane eskerrak emane dizkizuet egiten duzuen lan guzti horrengatik, baina bukatzeko Iker eta Nekane eta zurire Xabi amaitzeko eskatu nahiko nizueke, gaur hitz egin dugu bai osasun mentalarekin lan egiten duzuen elkartekin, Iker eta Nekane esan didazue, bai gaixotasuna dutenekin lan egiten duzuela, familikoekin lan egiten duzuela, baina gero Nekanek ora aipatu du, ezta? Azken helburua zein da gizarteratzea, ezta? Denok berriro bat egitea, inoiz ez gera batzuk eta besteak izan, baina behar bada gaixotasuna mentala dutenek eta beraien familikoak bai askotan sentiarazten ditugula beste bat bezala. Orduan, Iker eta Nekane, zer esan gaixotasun mentala ez dutenei, gaixotasun mentala ez duten gaixoen familikoei, alegia gizarteratze horretan parte hartu behar duten beste talde eta kide guztiei, zer esan? Integrazio hori egoki emateko eta normaltasun guztiz emateko. Iker eta Nekane zuen esperientzi propiotik. Bueno, nik uste dut normaltasuna dela hitza. Gaixotasun mentala gaixotasun bat da, hitzak esaten duen bezala. Orduan, beste gaixotasunak onartzen ditugun bezala, gaixotasuna onartu behar dugu, bai? Ezaugarri desberdinak ditu, baino ezagutu behar da. Eta normalean beldur hori sortzen denean ezagutzen ez delako izaten da.
pertsona, gaixotasun mentala duen pertsona baten ondoan jartze zeranean, ikusten duzu pertsona normal bat dela, eta, tokatu zaio gaixotasun berezi bat izatea, baina gaixotasun bada. Eta horregatik lagundu behar diogu gaixotasun hortik, ateratzen ez dakit, baina, beste modu batean eramaten. Iker? Bai, nik ados nago, ez pizkat, normaltasun hori eta batez ere pertsonak bezala ikustea, hau da, zuk bezala, zuk bezalako beharrak, motivazioak eta gauza berdinak dituzte. Ez guk horregatik orain pizkati hitz egiten dugu gaixotasun mentala duten pertsonetaz hitz egiten dugu eta ez gaixoetaz. Ez pizkat batek kaletik ez doa esaten ez dakit, nik diabetikoa naiz, ez nik Iker naiz eta diabete ez badakat. Egia da. Pizkat, hau da, pertsonak dira gu bezalak eta gizarteran parte dira. Eta limitazioak batzuk dituzte, eta guk pizka zehatzen gehe, berain limitazio horiek, pizkanaka, limitazioek zabaltzen. Eta familiarrei, baitare, prozesu horretan, baitare, familiarrei laguntzen pizkat, limitoien zabalkuntzan, parte hartzen baitare. Eta amaitzeko, Xavier, zuke egunero lan egiten duzu gaixotasun mentala dutenekin, ez gaixo mentalekin, zer esan beste guztiei? Oso ondo laburtu dute, ezta? Baina azken finean, azken 2 urte hauetan eman nahi izan dugun mezua, hori da, ezta? Normaltasuna. Ez nuke gehiago, esango. Eta hori bai beste egun batak utzi barko dugu, baina agian ere, elkarteak badaude ere, agian beste ez gaixotasun mentalarria, baina beste arlo askotan agertzen dienak, drogoman pekatasunean, elikadura arazotan, nik uste azkenean denon artean egiten egia esfortzu bat, gaixoa edo pertsona azken finean bizitzalik eta normalena lortzen laguntzen, ezta? Bakoitzak bestea eskua botaz eta aldegun egiten denen artean. Elkar ezagutzen. Iker, Nekan eta Xavier, elkar ezagutzen laguntzeagatik, mila esker, eta batipat berrio diote, egiten duzuen lan guzti horrengatik. Iker, Nekane, Xavier, musa handi bana, eta eskarrik asko, Gabon. Gabon zuei.